Zuk hobetzen dituzu gure kale eta parkeak. Baita gure bide segurtasuna eta ingurumena ere. Partaidetzazko aurrekontuetan, zuk egin dezakezu Donostia eta auzoak leku hobeak izatea. Zure proposamenekin eta orain zure botoen bidez. Donostia nolakoa izatea nahi duzu? 16 urte baino gehiago badituzu, sartu urriaren 16tik 29 donostia.eus/partaidetza webgunean. Eman zure datuak errodatuta zaudela egiaztatu dezagun. Erabili bilaketa tresnak lurraldearen eta gaiaren arabera, interesgarrienak iruditzen zaizkizun proposamenak topatzeko, eta 5 proiektu aukeratu. Eta adi mugikorrari, baieztapen kode batuen SMS bat jasoko duzu. Sarrezazu eta botoa emango duzu. Erabakia zurea da. Zuk egiten duzu Donostia. Partaidetzazko aurrekontuak. Donostiako udala.